Kaixo, ongi etorria. Lehenengo mailako ekuazioak ebazterakoan parentesiak agertzen direnean, ikusiko dugu nola kentzen diren parentesi horiek. Hori lehenengo pausoa da. Har dezagun kaso hau. Zer da parentesia? Batutzen. Nola kentzen da parentesia? Elkartze propietatea jarraituz esaten digute. Ni baldin badut 3 gehi 2 gehi 5. Edo adibidez, 3 gehi 2 gehi 5. Berdinak aldira, emaitza berdin ematen dute. Ze 3 gehi 7 da 10 eta 5 gehi 5 da 10. Orduan, parentesi hori kendu dezakegu. Parentesia kendu daiteke batuketa dagoenean. Orduan, nola parentesia batutzen ari den, parentesia kendu dezakegu. Orduan, izango genuke, erantzara. Parentesirik gabe. Zer egin dugu? Parentesia kendu, baina zer gehiago ez. Zer gertatzen da kenketa dagoenean? Kenketa dagoenean desberdina da, jakingo dezu, baldin badugu erantzara. 3 ken minus 2. Parentesi hori kendu dezakegu, bai nola egiten duguna izaten da. Jarri zeinu aurkakoa, hau da, gehi 2, eta horrein parentesirik ez genuke izango. Orduan, guk baldin badugu kenketa bat, barruko zeinuak aldatu egin behar ditugu. Ari dena batutzen kentzen jarri eta kentzea dena batutzen. Orduan, izango genuke 8, eta horrein galdetzen dugu barrura. Zer egiten barruko gai hau? Hau da, 2 zer egiten batutzen. Positiboa da, horra zer dugu kentzen. Eta kentzen ari dena batutzen. Hau izan izateke, bigarren kasua. Kenketa dagoenean. Parentesi hau zer egiten? Bidertzen ari da. Ez du ez jartzen baina puntu bat dago. Orduan, kaso horretan egin beharko genuke, hau, banatze probetatea. Egin beharko genuke, 3 bider lau isa eta 3 bider 2. Erantara? Horra jarriko ditugu erantara. 5 ez aldatzen, aurrean dago gauza bada, egon nuke. 3 bider lau isa, 12 isa, eta 3 bider 2, 9. Parentesi hau ere bidertzen ari da, lauakin. Eta zer egin behar dugu? Banatze probetatea baita ere, ezta? Baina ezakit, kontuatu zean, gai handi hau, batutzen ari da, ben hau, kentzen ari da, ze ken hau da denantzako. Horren, egin behar ditugu bilan, batetik, banatze probetatea, eta bestetik, dena kentzen ari delako, denek ikurra edo zeinua aldatu. Hau zailago izaten da. Orduan, jarriko duke, 7, eta egingo dugu, 4, 2 isaekin bidertu. Zer bada, 8 isa. Baina, ikurra aldatu behar dugu, parentesia barruan dagoenari. Orduan izan izateke, minus. Egiten dugu hau ere bai, 4 bider 7, 28. Zer gertatzen da, ikurra aldatu behar dugula, orduan izan da, minus. Hemen zer gertatzen da, bidaketa bat dagoela, orduan banatzen ingo dugu, jarriko dugu orduan, 7 gehiago ezin egin, orduan jarriko genuke 7, eta horren bidertzen dugu, 3 bider 2 isa, 6 isa. Baina, batuketa denez, ikurra ez aldatu behar. Orduan, jarraituko du, minus izaten. Eta horren, 3 bider lau, 12, baina, honi ere ez zaio aldatu behar, horran jarraitzen du, minus izaten. Hemen zatiketa bat dugu. Zatiketan, kasuan ere, egin daiteke banatze probetatearen bezala. Orduan, egin beharko nuke hau, eta biak zatitu. Horra egingo nuke 6 isa zati 3, 2 isa, eta 3 zati 3, bat. Askotan gertatzen dena da, hemen bezala, Igo genuke, banatze probetatea, ezta? 7 isa zati 5, eta 2 zati 5. Baina, atatzen ez dizku, zatikiak eta horrela. Zer egiten da? Askotan egiten dena da, hau jartzen dugu modu honetan. Ez da egiten ikusi dezu. Horra, erabili berrean hau, guk hau erabiltzen dugu, eta ekuazioetan modu honetan jartzen da, eta ez da jartzen modu honetan. Orduan, hau ikusita, has gaitezke ekuazioak egiten. Hemen dugu ekuazioa. Berdintza bat,
adierazpen algebraiko bat, eta hemen beste bat. Eta lehenengo pausoa izaten da parentesia kendu. Horren galdetu bat dugu, parentesia zertan ari da? Parentesia zaila egiten, bidertzen hiruakin. Orduan, banatze propietatea baliko dugu. Ego dugu horrela. Eta beste guztia, ezkerreko atalean behintzat, mantenduko dugu. Horren, lau mantentzen da, eta egiten dugu, hiru bider bi isa, 6 isa. Ez diot ikurra aldatu, batutzen ari delako. Hiru bider minus bat, horren jarko du, kenilu. Erontara. Horrengoz eskubira, zer da parentesia? Kentzen. Nola kentzen da parentesi hori orduan? Ez elkartze proprietate eginez, hau da, ikurrak aldatuz. Horren barrukoei, ikurra aldatuko dugu. Zer da egiten? Kentzen, minus bada, zer jarri behar dugu? Batutzen. Zer da egiten? Batutzen, horren jarri beharko dugu, kentzen. Lehenengo pauso bat dugu, parentesiak kenditugu. Saltatuko dugu hau, zeizetatzearik ez dago, eta horra esaten dut, atalak simplifikatu, hau da, trukatze propietatea erabiliz. Orduan, nik egingo dena izango da, 6ak ez du beste gairik isa duenik hor gelditzen da, eta bi hauek trukatu daitezke lekuz, trukatze propietateagatik, eta egin dezaket, lau keniru, zen bada, bat. Eta hemen zer dut? Bi hauek ondoan daude, 6 isa gehi isa, badakizu, honek aurrean duela bateko bat. Horren da, 6 isa gehi isa bat, 7 isa. Kena bat. Horren, erabaki behar dugu, isa dituztenak nunengo diren. Ezkerreta edo eskubitara. Beti hauten da aukera bat erresagoa eta bestea zailagoa. Pentsa ezagun nahi duzula isak ezkerrean izatea. Eta isak ez dituztenak gai askeak eskubiak. Horren, zer ego dugu? Ego dioguna da. Edukitzeko isak ezkerrean, hau, jazabatu egin behar dugu. Orduan, hemen zer dugu? 7 isa. Zein behar dugu? Kendu 7 isa biak joateko. Erantara, joan egiten dira biak. Baina hemen, jarri behar dugu ere, ken 7 isa. Eta orain, hemen ikan ezabatu behar dugu gai askea. Gehi bat da, horra jarri dugu, ken bat. Horra hemen ere, ken bat. Aurreia, kendu dugu. Zer gelditu zaigu? Dugu, 6 isa, ken 7 isa. Hau da, erantara. Eta hemen zer dugu? Minusan bat, ken bat. 6 isa, ken 7 isa. 6-rik kentzen baino 7, gelditzen bat bakarra, negatiboa. Berdin, minusan bat, ken bat. Kentzen baiotea bat, eta gero kentzen baiote beste bat, kendu diatea maika. Horrego pausoa izango izateke isa isolatzea. Ez dagoelako bakarrik, negatibo bat dago hemen. Horren, zatiketak egin barretut, jarriko dut horrela, berdin. Zatiketak, jakin bat dugu, zerrekin zatitu behar dugun. Zer zenbaki dago hemen? Zenbaki bat dago, ezkutuan ikusten ez duguna minus zer da? Bat. Horren, jarriko dut horrela, bidertzen isarekin, eta horren, behan, zatituko dut, biak minus batekin. Eta hori ere jarriko diot, parentesi artean, erortara bidertzen ari da, zerrekin? Batekin. Orduan, hau baiken dezakegula, bidertzen eta zatitzen ari dena berdina baina, kentzen dira, isa du hemen, eta hemen minus 11, zati minus bat, biak negatiboa direnez, atatzen zaigu positiboa, 11. Eta hau, izan izateke soluzioa. Gero, egiaztatu inbarko nuke, baina bideoa ez izateko soluzioa ez dute egiaztatuko. Beste ekuazio bat egingo dugu. Bigarren ekuazionekin amaituko dugu bideoa. Zer dugu? Lau parentesi. Orduan, hortara joan barko dugu. Berdintzen dago, kendu bartuko ditugu parentesi hau eta galdetu behar dugu bakoitza zertan ari den. Orduan, parentesi hau zer ari da egiten? Biarekin bidertzen. Hau da, gai bat. Parentesi hau zer da egiten kentzen aurreko gai honi. Horran, hemen dugu gai bat, hemen dugu beste bat, hau da, beste gai bat, hemen beste bat, hau dena, eta hau beste bat. Horran, joango geha, parentesiak kentzen, bana. Parentesi hau zer da bidertzen bikin. Orduan, egin bako dugu banatze propietatea. Bana bidertu.
Horrein behar dugu, bi bider isa, bi isa. Bi bider bat, bi. Zein aldatu behar dugu, ez, zergatik positiboa delako. Horrez dago kenketarik. Hemen kenketa bat dago. Orduan, zer egin behar dugu? Ez dugu banatze probetate egin behar duguna da, ikurrak edo zeinuak aldatu. Orduan, isa zer da? Positiboa. Zer jarri behar dugu? Negatiboa. Hiru zer da? Negatiboa. Jarri behar dugu? Positiboa. Orduan, ezkerreko atala amaitu dugu. Horren, aurrera goaz. Hurrengo gaia 19 da, bea bakarri dago utziko dugu, 19, eta hasiko gara honekin. Zein behar dugu? Banatze probetatea. Bana bidertu. Baina, kontuz honekin, kenketa bat dago. Horrek esan nahi du, gai honi barruko. Gaitxo hauek aldatu egin behar ditugu ikurraz. Orduan, zeinua honen aldatu behar dugu, eta honena bere bai. Horra asko gara nego biderketak egiten. Hiru bider hiru isa dira, bederatzi isa. Zer jarri behar dugu? Positiboa edo negatiboa? Galdetzen dugu barruan. Zer da, positiboa? Horra jarri behar dugu negatiboa. Honek aldatzen du guztia, Hurrengoa. Hiru bider bi, 6. Zer da, kenketa? Bai, horra, plus. Barrukoi aldatu diegu. Eta orain, pareteixenek zer du horrean batuketa bat. Horrean batuketa bat bada, badakigu elkartze probetatean gatik, kendu parentexerik alperrik dagoelako. Ez du informaziorik ematen, horrean kentzen dugu. Ez egin gabe, parentexeak kendu. Hurrengoa, izaten da, izatzen da kendu, baina jartzen du simplifikatu. Horrean, ingo duguna da, trukatu eta simplifikatu. Horrean dugu hemen. Bi isa eta hemen dugu ken isa. Gogatu, hau da atala. Bi isa, ken isa ze bada, gogoratu, hau dela, bat isa. Horrean, bi isa, kentzen badete bat isa, gentzitzen isa bakarra. Eta hemen ditu, bi eta hiru. Bi gehiru, bost. Horrean, ezkerrean, hau da gelditu zaidana. Horrean, eskubira joaten geha. Minus behatzi isa eta minus isa. Horrean, ze bada, ken behatzi isa eta gero ken bat isa. Kentzen baina zute behatzi, eta gero bat, zenbat kendizkiate, 10. Horrean, minus 10 isa. Eta orain, gai askirak ditugu. 19, gehi 6, gehi 2. Izango da, 27. Orain, erabaki behar dugu, isak dituzteak nun utzi nahi ditugun. Uste dut, kasu honetan, egokiago dela ezkerretan, erresagoa da, zemen negatiboa da. Horren, hori da, hau mantentzea eta hori kentzea. Horren, hori da, niko duguna. Lekoa jarriko horrela. Eta ingo dena da, hemen, hau, ezabatzeko zer egin behar dut. Minus 10 isa behar dut, batu 10 isa. Bietan. Era hortara, kendu 10 isa. Eta kendu 10 isa, kendu eta batu, joan egiten dira. Eta orain, hemen bai baude isak, gai askiak hemen ez du egon behar. Horren, hau hemendik kendu behar dugu. Bost, zer behar dugu? Kendu bost. Horren hemen kendu bost. Horren, batu bost, kendu bost, kanpora. Zer badau? Bat isa gehi 10 isa. 11 isa. Eta hemen ditugu. 27 ken bost. Zenbat dira? 22. Gerturatzen ari gera, ezta? Orain, jartzen du, bosgarren pausoan isa isolatu. Zer horrendik isa dago bakarrik. Dago 11arekin. Orduan, zatiketa bat egin beharko dugu, jartzen dago berago. Zenekin zatitu behar dut. 11 hori desagertzeko. 11arekin. Orduan, biak 11arekin. Zer bada? 11, zati 11, bat. Orduan, isa bakarrik gelditu da, ze bat ez dugu jartzen. Eta 22 zati 11 da 2. Orduan, erantzuna hau izango litzateke ekuazionera. Eta ondo ulertu duzulakoan parentesiak nola kentzen diren ekuazioak daudenean, beste bat arte. Agur?